hemen egin genitxun, eta, bueno, ez genuen pentsatu beste eskola batez, zatik hemen oso ginean, oso pozik izan ginen. Experimentazio dela, argi maila, ukitu dela, gauz horiek berriak dira, sistema berriak dira, eta asko gustatzen zaizkit. Nola egiten den lana ikastetxean, proiektu bidez eta ze lan egiten den, ikusi dut nire umeak orain lehen hezkuntzan daude, eta ikusi dut eboluzio bat lan horiekin nola egiten den, Leno txikiagoa zirenean nola bereekin parte gehiago hartzen genuen eta informazioa jasotzen da dena, eta orain nola behan daudenean lehen hezkuntzan nola jarraitzen duten lan hori egiten, beste erabatea onditzen ari direlako eta gustatzen zaite ikasteko eta modua.